Eguerdion denoi, aurtengo martxoaren 8ko kanpainaren leloa hurrengoa da. Eman tokia berdintasunari. Martxoaren 8a emakumeen nazioarteko eguna dela eta emakundek sentsibilizazio kanpaina bat abiarazi du. Jarrai dezagun emakumeen eskubideak esparru guztietara zabaltzen, lelopean. Kanpainak gogorarazi nahi du azken hamarkadetan berdintasunaren arloan aurrerapen asko egin diren arren, berdintasuna ez dela lorpen bermatua, egunero zandu, babestu eta zabaldu beharreko espazioa baizik. Bereziki ultraeskuina bultzatuta. Berdintasunaren bidea estutu nahi duten diskurtsoak berpizten ari diren une honetan. Emakumeen eta gizonen arteko berdintasun eta ukatuz, emakumeen aurkako indarkeria hutsalduz eta feminismoa eta berdintasun politikak mespretxatuz. Honen aurrean, kanpainak esparru guztietan berdintasunari leku handiagoa ematen jarraitzeko deia egiten du. Enpresetan berdintasun planak aplikatuz. Soldata berdintasunerantz aurrera eginez. Ikasgeletan hezkidetzaren aldeko apustua eginez. Belaunaldi berriak genero rol mugatzailerik gabe eziz. Zereginak eta zaintzak modu orekatuan banatuz. Gorrotoaren eta desinformazioaren diskurtsoak salatuz. Emakumeen aurkako indarkeriarik gabeko gizartearen alde eginez. Genero ikuspegia txertatuz plan, jarduketa eta erabaki politiko bakoitzean. Horrela izan dadila espero du. Eskerrik asko denoi.